Egunon, ongi etorri beste bideo batera. Gaurko bideoa pixkat berezia izango da. Ikusiko du Felixek jokatu zuen amaiera bat. Joan den urtean Cambridgeen Espainiako veteranoen txapelketan. Ikusiko dugu zen zailak izan daitezkeen peoien amaierak. Hemengo posizioan bere aurkariak, Francesc Fernández, jokatu zuen erregeak ebost. Eta honek galtzen du. Bere plana zan hau jatea eta gero kentzea eta beste peoia aurreratzea. Ikusiko dugu oiz dela batere erraza. Ze beltzak lehenago helduko da. Eta partiak horrela jarraituko zu. Errege bost, A bost, errege H bost, E lau, errege H sei, B a iru, errege G zazpi, A bebi. Eta hemen, zuriak lagazu. Ze horrengo mugimenduan beltzak koratuko du eta irabazita da. Eta zuriak alderdi honetan ez daka aukera handirik. A bost eta gero jolastu egin dezake erregea F6, F6 jateko eta zehatzeko S6 E5 peoiak oratzeko, baina erregea delau, erregea F6, erregea E5 eta pei hori ez duke. Eta hau ere irabazita dago. Pizka bat aurrerago erregea H5 eta gero, belau, hau koratuko du, jandezake AB, baina honek ez du ez aldatzen. Eta hemen erregia G5 jolatu dezake, baina berdin C3 eta pioiak koratuko du. Beraz, irabazita dago erregia H5 eta gero. Errege G5 ordez, zein dan berdintzen duen mugimenduka bakarra. Erregea F5. Eta honek ematen du, oso mugimendu erraza. Peoia jaten du, eta horrengo mugimenduan plana da, hori jatea eta hori jatea. Baina ez da erraza ikusiko dugunez. Lehen da bizi. Hemen, plan erraza beltzarako izan daiteke A5. Bai? Erregea F6. Eta orain, planakin jarraituzkeo, belauk galtzen du. AB, erregea F6. Orain plana erregea delau ez du balio, ze E6, E6, E8 eta koratuko du, C3, lehenago koratzeko, BC, E6, B2, E6, C1, dama, E8, dama, eta hau, juriak irabaziko. Erregia F6 eta gero, lehen bezala lehen da betzi jan behar da, dela okopioia. Eta hemen, txuriak bi aukera ditu errege F6, errege E5, eta orain hau berdinduta dago, lehen ez bezala. Nola? G4, HG, H5, G3, H6, G2, H6, G1 dama, G8 dama, eta jake da. Eta hau berdinduta dago. Errege delau eta gero txuriak G4 jolastu indezake zuzenean. Baina hala ere hau ere berdinduta dago. HG, baina orain ez H5, hau galduta dago, G3, H6, G2, H6, G1 dama, H8 dama,
dama G6, eta hau txuriak beltzak irabaziko du hemengo pioiekin. Beraz, HG lau eta gero lehen bezala, RG F6 jolastu behar da, eta G3 joaten ba orain G6ko pioiak oratuko du, eta hau berdin duta da. Ze beste aukera daka beltzak. RF5 eta gero. RG dela hau, lehen bezala. Eta orain, berdintzeko bakarra gelau da. Atxeko pioiak oratzeko. Gelau, eta orain mugimendu bakarra S da. F6, eta orain mugimendu bakarra ez galtzeko ez da S-ko pioia jatia baizik eta RG gelau. Gero ikusiko dugu sekretatzen den RG S eta gero. Eta zoroena, posizionen gauza zoroena da hemen berdintzeko beltzak jolastu egin behar duela RG E5. Gero ikusiko dugu beste alderdiak. Berriro ez galtzeko RG G5, orain bakarra ez galtzeko, eta hoi zugarri zaila iruditzen zait, RGA D6, RGA F6 da bakarra ez galtzeko, eta orain E5. RG F5, korozio hori oztopatzeko, eta orain berriro bakarra ez galtzeko A5 da. Hau jarretezake normal, H5, B-lau, AB, H6, C3, B3, eta orain bakarra ez galtzeko, B3 da. H6, B2, H8, dama, B1, dama, jake, eta hau berdinuta dago. Ikusi duzuenez, egin inbiar izan ditugu 10 mugimendu bakarrak direna, bai ez galtzeko, bai berdintzeko. Izugarria da. Bueno, gaitezke beste aldaerak ikusteko. Zergatik, hemen, post eta gero, horren da zergatik, hemen, B0 eta gero, B3 da mugimendu bakarra. Zer naturalena da izango zen, B0, baina honek altzen du. H6, C2, H8 dama, C1, dama, baina orain ez da jake. Eta dama D8 jake, C, zuta bera jun behar da beltza, RG C6 adibidez, RG, dama C8, eta txuriek dama beltza irabaziko. Gehiago, lehen hasi gehan bezala, RG F5 gero ze jolastu egin dezake hemen txuriak. Ba, logikoena, izango zen H-lau. O H5 bakartu. Baina erain E-lau, H6 E3, H6 E2, H8 dama, E1 dama, eta makinak hau esaten digu, ikus dezakezuenez hemen barran, beltzak abantaia desente daukela. Oraindik kostako zaio berdingeta lortzea txuriari. Bueno, RG6 eta gero. Hemen mugimendu bakarra RG F6 bere bada. Zergatik, H5 saiatzen badin bada, orain beltza jungo da horren bila. Eta orain, karratu barruan dago. Eta gelditu egin dezake pei hori. H6, RGA, F7 eta pei hori jango du, beltzak. H6 ordez, ze egin dezake
Zuriak erregea G6 oztopatzeko. Erregea F8, adibidez erregea F6, baina orain A5, erregea 6 belau AB, eta mugimendu bakarrengatik errege D5 0 eta gero beltzak irabaziko. Bueno, guazen atzea. Pizkatatzeago, errege D6 eta gero, zen mugimendu bakarra, zergatik zan erregea E5 mugimendu bakarra. Ze beste aukera ditu beltzak. Aukera da E5 adibidez. Baina orain H5, E4 H6, E3 H7, E2 H8 dama, xake da. Eta hori besta dago. Ze beste aukera dago. A5, zuzenian, hauek koratzeko. Berdin, H5, belau, AB, C3, BC, H6, C2, H8, dama, eta jake. Eta hau, zuriak irabaziko. Zergatik zen, hemen, errege gelau bakarra. Erregea S eta gero, hau errazago ikusten da, G3, H5, G2, H6, G1, dama, eta asko zelenago iritsi da, beltza. Bueno, errepasoko ditugu zeintzuk ziren bakarrak. Alderdi nagusienetan. Erregea F5, bakarra zan ez galtzeko. Erregea D4 eta gero, orain mugimendu bakarra gelau. HG, E6, berriro mugimendu bakarra ez galtzeko. F6 jake, errege lau mugimendu bakarra ez galtzeko. Eta orain beltzak ez galtzeko mugimendu bakarra erregea E5. Erregea G5 berdinketa mantentzeko mugimendu bakarra, eta orain ez galtzeko mugimendu bakarra erregea D6. Berriro ez galtzeko mugimendu bakarra erregea F6, eta orain mugimendu bakarra ez galtzeko E5. Erregea F5 mugimendu bakarra ez galtzeko, orain A5, H5, belau AB, H6, C3, BC, eta orain mugimendu bakarra ez galtzeko, B3. H7, B2, H8 dama, B1 dama, jake. Eta hau, berdin duta da. Ze zaiak diren begia maierak. Bueno, eskerrik asko hor egoteagatik eta horrengo bideo batera arte.